Hemen, aingeruen arimak ere likistuko lirateke. Hemen bakarrik gordetzen dira garbirik, dontzeia beratzen florea. Esen, ez, lorea. Hemen esien liteke arnazarikar, hemen ito egiten da libertatea. Gizonak erosten dira, sagarrak bezala, andreak saltzen dira madariak bezala. Hemen orok du presioa. Eskaindurea eta eskatueraren erreinua da hau. Hemen Jurgi Oteitzaren eskulturak ere, Agustin Ibarrolaren pinturak ere, Gabriel Zelaiaren poesiak ere, saldu eta erosi egiten dira. Hemen bakarrik gauza bat dago inork saltzen edo erosten ez duena, eta hori da Gabriel Arestiren poesia. Hain merkea baita esen ez duen presiorikan. Nik ez diot botako hemen gertatzen denaren kulpa inori. Madrilen eta Parisen ere aingeruzka inusenteak dira. Eta Bilboko eta Donostiako kapitalisten gainean ere ez naiz ausartuko, haien arimetan espai omen dago, Adamen bekatutatik arrastorik ere. Hemen oro da garbitasuna. Langileen andreek kentzen baitituzte bankoetzetako patioetetikan. Egunkari katolikoak ere egiaztiak dira. Hemen ez du inork gezurrik esaten. Hemen oro da zilegi. Baita Euskotara bertzaleen erotasuna ere.